Bueno, bakaixo, atxaldun da noi eta ongi etorri, Zera Arizti kulturretxeko areto nagusi ontara. Orduan, hasiko gara banatzen, Krisma lehiaketako sariak. Sariak banatzeko, gurekin daude Baialen Fidalgo urretxuko zinegozia eta Arantxa González, etorri mesedez Gontzara, Zumarrako zinegozia da Arantxa. Eta, bueno, Krisma lehiaketarekin hasita, esan behar da, epaimaia osatu dutela urretxu Zumarrako arte plastiko eta arte ederretako tailerretako irakasleek, hain zuzen Marisa Maestrok, Dorleta Ugarte Buruk eta Laura Zendoiak. Orduan, hemen egon dira 3 maila. A maila, lehenengo hezkuntzako lehenengo eta bigarren mailetako aurrek hartu duzue parte saio horretan edo atal horretan. B mailan lehen hezkuntzako 3. eta 4. mailetako aurrek eta D mailan lehen hezkuntzako 5. eta 6. mailetako aurrek. Beti bezala lan pilak aurkeztu dira, guztira 214 lan eta hemen bakarrik, 9 onenak edo nabarmenduko ditugu, baina epaileek esan digute lan asko eta asko zaudela maila oso handikoak. 214 lanen artean normala da mailare handia izatea. Orduan, A maila lehenengo hezkuntzako lehenengo eta bigarren mailetako aurrek, guztira 130 Krisma eta 3. saria irabazi du Marta de la Fuentek. Torri mesedez Marta, ondo hasi, ez dago Marta, emango diogu bere erregaloa, Olentzero Nopariarekin batera, jasoko du. Bigarren saria, Alejandra Matellanes Tejedorrek irabazi du. Alejandra torri da, torri gabe. Eta lehenengo saria A mailan, lehen hezkuntzako lehenengo eta bigarren mailetako aurrek hartu dute parte esan bezala, Arian Gutierrez Balbuenak irabazi du. 150 lanen artean, bere izan da, epaileen ustez, lanik txukunena, politena, bori hartuta bizkor alde egin. Gero, ia segi dezagun, B mailarekin, Krisma lehiaketan 3. eta 4. mailetako aurrek, hemen guztira 153 Krisma aurkeztu dira, eta 3. saria Mikel Rodríguez Burgerak irabazi du. Berezako baita ere, diploma, eta... Muxurik eta olako iko, keba, oparia bai, ondo. Oso ondo. Zorionak Mikel. Bigarren saria maila honetan, Eider Hermida Sebastianek irabazi du. Aurten pakete handiak egin ditugu, ez da zer dagoen barroa, baina volumen handikoa bentsat, Eta lehenengo saria 153 lanen artean, Malen Ormazabal Gabirondo irabazi du. 3. eta 4. mailetako aurren saio hori da, bakarrakin nahiko. Ondo. Ziztu bizian goaz, D maila jarraian, lehen hezkuntzako 5. eta 6. mailetako aurrek, 151 Krisma aurkeztu dira, eta 3. saria Lier Álvarez de Arkaia Gomezek irabazi du. Zuretzako baita ere, diploma eta arregalo handi bat. Oso ondo, zorionak. Bigarren saria maila berean, Sara Jauregi Olaizolak irabazi du. Beti bezala Krisma, Gabonen aitzakian edo Gaboneak harturik gai bezala egin dira. Eta maila nagusian lehenengo saria Iago Valentziaga Peñak irabazi du. 151 Krismaren artean, bere Krisma, lehen etxi du epaimaiak, eta berezako, diploma, eta regaloa, eta truken Arantxari musu pare bat, hori da. Krisma lehiaketari dagozkion saria banatu ditugu, eta segidan, idazlan lehiaketa. Kasu honetan, 2 maila bereizi dira, batetik A maila taldea lehen hezkuntzako 3. eta 4. mailetakoak, eta B taldea lehen hezkuntzako 5. eta 6. mailetako aurrek. Orduan, hemen partaidetza oso zabala izan da, guztira 237 lan txikien mailan eta 205 handien mailan. Orduan, hautaketa egiteko epaimaiak nahiko lan izan du. Eta nahi izan du nabarmendu epaimaiak lan asko maila oso handikoak izan direla, eta ez da izan beharreza saria zein eman erabakitzea. Hauzen kasutan, norbaitzu eman behar eta ondorengoi ematea erabaki du. Txikienen mailan, 3. eta 4. mailetako aurrek parte hartu duten maila horretan, guztira 257 idazlan, eta kasu honetan
gai bat jartzen da idazlana idazteko aitzaki bezala, eta gaia zen oparia jasotzea ez da gabonetako gauzarik garrantzitsuena hori izan gaia, eta horren inguruan egin behar zen idazlana. Orduan, 3. saria maila horretan, Unai Segurola Plazaolak irabazi du. Idazlan benetan txukun eta eder bat egin eta gero, Oparia eta diploma zuretzako, zorionak Unai. Maila berean, 2. saria, Asier Mendia Rodríguezek irabazi du. Hemen dator. Lehenengo saria, Aritz Estalaio Diazek irabazi du. Eta beretzat, diploma eta opari eder bat. Maila nagusia, lehen hezkuntzako 5. eta 6. mailetako aurren kategoria hori, 215 lan guztira, eta gaia zen bidaia hark zerbait irakatsi zidan. Hori zen gaia. Eta 3. saria irabazi du Mara Larraza Aranburuk. Horren, mesedez Mara. Hemenien maila nagusian idazlanak benetan, amitsuak eta ia beste maila batekoa dira, 2. saria, maila berean Irati San Vicente Elejaldek irabazi du. Benetan idazlan, original eta mamitsu bat aurkeztu du Iratik eta merezita 2. saria. Eta maila nagusian aurtengo irabazle, lehenengo saria, Paula Ibarzabal Pozuetak irabazi du. Zorionak bai. Eta zuretzako diploma eta merezitako oparia baita ere. Zakitola, atzean ez jarri bintzat, Ia, hori, hoxe bai, holaxe.